Arratsaldeon eta eskerrik asko herriko taberna honeri babesa emoten etorri zarien guztioi. Herriko taberna auzia duela 12 urte zabaldu zen prozedimentua izan zen. Den hala eta aitzakipean zabaldiriko beste kausa bat da. Eta honek arreta berezia behar du dudabarik. Audientzia Nazionalak 107 herriko taberna nahi dizkigu lapurtu. Eta hauen artean dago ere Mungiko herriko taberna. Estatu espainolak duela 12 urte hartutako erabaki bati sententzia firmea ezarri dio orain. Baina Euskal Herria eta bertako herritarrok 12 urte luze hauetan aurrera egiten jarraitu dugu. Aurrera herri eraikuntzan, harremanetan, borrokan, akordioetan, eta Euskal Herria herrietatik eraikitzeko erabaki irmoa hartu dugu jada. Aldaketa guzti honen parte ere, elkarte eta herriko taberna hauek izan dira. Eta honen erakusgarri da Mungiko herriko tabernak azken urteetan lortu da den zabalpena. Herriko tabernak batez ere herriarenak dira. Etorkizuneko Euskal Herria eraikitzeko asmoa konpartitzen dugun guztion zabalik dauden txokoak. Taberna bat baino askoz gehiago da. Gutariko bakoitzan zatitxu bat bebareko. Herriari ekarpena egiten dion mugimendua sortzen duen gune eraikitzaile bat da. Eraso hau oso salatu nahi dugu. Lapurreta hutsa izateaz gain, guzti zilegi den herri mugimendu oso baten lana zuntzitu nahi dutelako. Baina gu, orain arte bezala, herri honen alde elkarrekin lan egiten jarraitzera konprometitzen gara. Eta gurea dena defendatzeko eskubidea aldarrikatzen dugu. Gora herriko tabernak libre eta zabalik! Gora Mungiko herriko taberna! Apa gu!